Esan eta egin, hortik doaz erresumako bi alguazilak erregeak agindutako bandua zabalduz. Jende artean superentzule, superjakintzu eta superindartsu daude. Erregearen aginduz, zera jakin arazten da. Erregearen araba jotzen duen denbora, zer ez egina dagoen asmatzen duenari, bizkar gainean eraman dezake urte guztia emango zaio. Asmatzen ez duena, berriz berruntasun erdia emango di. Erregaren esana. Entzunan duzu, superentzule? Noski entzun dudana bestela nintzakete superentzule izango. Noiz hasi behar dut urrezakukada bizkar gainean eramaten? Aukera hori izango duzu. Bai, nola egingo duzu superjakintzu? Erregearen, ez da nora joango gara eta zu superentzule lehiaren ondoan jarriko zara. Eta zer gehiago? Lortuko baten dute gure hiru lagun berriek erregearen truko asmatzea? Ikus dezagun. Entzun ondo! Iso, ea! Alderik abintza, ez dugu ezen lortuko. Zer esaten dute? Gauz handirik ez, erregearen jauregiko ondoan aberasten ari direla eta asmatzen duenari ur guztia emango dio. Entzun ondo. Yupi! Urre protagonista izango da! Yupi! Noiz hasi behar dut urrezakukada bizkar gainean jasotzen? Zer esaten dute? Erregearen danborra asmatzen sorri larruz eginda dagoela. Bai,
Zakukada bat urre, bat bakarrik, zuk esan zenuen Bizkaibainan eraman zitezken guztia.